Bai, deitu jargon el kontubernio de Buru. Hor batzartu ziren talde politiko guztiak estanda eta klandestiniarekoek. Eta izan zen akordu, izan zen kongresu hori akorduat altzeko frankultizamien, ba, zer bizan. Klar, horre joen zan horra jente bat, gazti eta hoxin emendik, eta gure taldeko hauek joen ziren bi, Iñaki Aginaga, eta Kepa Nartarte. Eta handi guetan, horrek kontente, zer handeko izan, ma bueno, bai, izan zan, una, una verdadera decepción, ¿sí? Porque el PNV ha quedado totalmente desquiciado y sin ningún color, ya, dominado y superado por tanto por el Partido Socialista como el Partido Comunista. Eta hori gero, ba, resultó zan, ba, benetan inxanien, franko inxanien, ba, defenditako orduen, ba, orduko, orduko gobernue, gerri orto sortu zaneko gobernue, ba, PNV gizera horren jakin nioti defendita. Ez monitzen, antzaren zagen defenditu, ba, ja, da, hori horregatik bizi zan oso importantie agirra. Fin horrek gure lagun bizo gara batu da zenak, beti esan dabe agirre hile gauzak guztiz inezpazan, guztiz diferentiek izen guzti, borrokan detik.